Ilusioz bizi dugu une historiko hau. Ilusioz, itxaropenez, arduraz eta batez ere arretaz. Kataluniak urriaren batean hitzordu bat du demokraziarekin. Hitzordu bat du etorkizunarekin. Hilabete barru bide emango zaio katalanen hitzari eta borondateari. Gehiengo zabalez, etorkizuneko estatus politikoa erreferendum baten bitartez erabakitzera doaz. Kataluniako herriaren ametsa betetzera doa. Eta haien ametsa gureare bada. Herritar gisa erabakitzea. Horregatik, irailaren 16an, jende uholdea espero dugu Bilbon. Eta dei egiten ditugu herritarrak unearen garrantzia jabetzeko eta bozkatzeko eta erabakitzeko eskubidearen defentsan elkarrekin bat egiteko Bilboko kaleetan. Testuinguruak eskatzen duen tamainako erantzuna eman nahi dugu Euskal Herritik. Demokraziaren eta erabakitzeko eskubidearen alde dauden indar guztiak bat egin dezaten batu nahi ditugu. Denon artean babesa eta elkartasuna adierazten nahi diogu Kataluniako herriari eta urriaren bateko erreferendumari. Baita Kataluniako erakundei ere, eztabaida politikoari bide emateko erakutsi duten borondate irmoagatik, herritarren hitza eta erabakia lehenesteagatik eta hautesontzietan jasotako agindua betetzeko hartutako konpromisoagatik. Irailaren 16an, arratsaldeko 5erdietan, abiatuko da manifestazioaren burua lakasiatik. Bozkatu erabakitzeko eta demokrazia lelopean. Eta autonomia kalea Hurtado Amezaga eta plaza zirkularra zeharkatu ondoren, udaletxean emango diogu amaiera itxiera ekitaldiarekin. Ikusiko